Gabon jaun Andreok, gaurko gure gonbidatua Bakartxo Tejeria Otermin da, Eusko Legebiltzarreko presidentea. Ekonomia zere arituko gera eta horretarako Adrian Zelaia eta Joseba Barandiaran etorri zaizkigu. Atentzioa eman digu adibidez, azken 33 urtetan, azken 2 egun hauetan urrea inoiz baino gehiago jetxi dela edo azken 33 urtetako beherakadarik handiena azken 2 egun hauetan izan duela, zergatik galdetu behar diegu. Azpimarra egiteko Denis Itxaso, Maribel Bakero eta Gaizka Aranguren daude gurekin. Asteartea da azpimarra gehiago. Nik esaten nuen nazan, Euskadik daukan ongizaten maila daukagun eta eukidegun eta daukagun momentu honetan ongizaten maila inork ez digu oparitu, inork ez digu baizik eta guk gure ez, beti gora defendatu eta egin dugun zerbait da, ez, gure autogobernua, gure erabaki politiko, erabaki ekonomikoak, ez, bere garaian urteetan zehar hartu dian erabakiekin balortu dugu ongizaten maila hori eukitzea eta hori da gure urrunguai ere utzi behar dioguna eta defendatu behar duguna. Ze sarten diazu aurrekontu ez, Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu ez? Puri-purian daudela eztabaida. Puri-purian daudela eztabaida parlamentuan. Eta, bueno, ostiral honetan amaitzen da emendakin, osoko emendakinak eta emendakin partzialak erroldatzeko epea. Borondatea balima dago akordio aurrekontu batzuk eukitzeko badago garaia, hortan dabiltza alderdi desberdina, gaur entzun eta irakurri dudan bezala lehendakariak dokumentu bat banatu di alderdi desberdinei minimo batzuk ezarriz, eta guain erantzuna Partido Popularrak badirudi esan dula onargarria dela beretzat eta gainerako alderdientzat. Ikusi, denbora badago oraindik, borondatea ikusi beharko da noainokoa dan, baina bai egokia izango litzateke gobernuak aurrekontu erreal batzuk izatea. Aurrekontua baditu, lehengokoak prorrogatuta, baina bai aurrekontu erreal batzuk egokia da eukitzea. Eta oraindik denboran dago eta utzi behartzailea noainoko akordio iristeko gai dien. Joseba Barandiaran. Gabon. Urreaz hitz egin dut saioa hasi orduko eta urreaz ere hitz egingo dugu. Edozein kasutan lehenik eta behin gaur mahai gainean jarri nahi nukeen galdera da nazioarteko diru funtsak Espainiarentzat egindako aurre ikuspenak aldatu eta okertu egin dituela, bai zorraren inguruan, bai barne produktu gordinaren inguruan, baita langabeziaren inguruan ere. Bai, duela 3 hilabete egin zituenetik pikin bat okertu ditu, eta gila bat ez dauka horre berri honik Espainiarentzat, baina nik azpimarratuko nuke gehiago Europari oro har eman dion errepasoa eta nola bere hazkunde aurreikuspena jaitsi dituen, eta guri dagokigunez gainera Frantziari bereziki, ez? 4-10 gutxitu du hazkunde iragarpena, beraz Euskal Herritarrentzat, Frantziako estatukoentzat oso berri txarrak, eta beste aldekoentzat ere, bai, ze azken finean Frantzia da gure bazkide komertzial nagusi hori, ez? Eta, bai, makina erramentarentzako, bai, automobilintzarako eta bar, Frantziaren ahultze horrek nolabait gure esportazioei zuzen kalte egiteko arriskua dago, ez? Eta alde hortatik uste dut gehiago kantetzen gaituela Frantziaren aurreikuspen txarrak Espainiaren, dezima horrek baino, ez? Adrian Zelaia, gabon zuri ere? Gabon. Leku berean jarriko zendukezuk azpimarra nazioarteko diru funtsak? Nik uste Espainiari buruz nazioarteko diru funtsak esan duena bat dator nolabait oin gutxi Europar batzordeak esan duenarekin. Nik hor niretzat harrigarriena hori izan da Espainiako gobernuaren jarrera. Hau da, alde batetik berretsiz nolabait bere helburuak, baina aldi berean, eta hau niretzat oso deigarria izan da, behin eta berriz esanez, guia egin dugula, egin behar zana, eta orain Europari dagokiola. Hau da, nolabait, komentario horiekin onartzen ari da austeritate estrategian muga batera llegatzen ari dela, edo behintzat urduri jartzen hasi dela. Oso urduri eta arrara da, ze azkenean urtebete austeritate estrategia baterako ez da horren beste denpora. Principios epertaineko estrategiak dire, eta, klaro, eske gauza bada, austeritate estrategia maila teorikoan
Eta beste goza da, austeritatea guk, baina, claro, austeritate estrategiaren kosteak gero, Europaren eskuetan utzi nahi izatea. Badakizuen nahi dezuenean parte hartu dezakezuela, 10 egun barru, okerrezpanago 10 egun edo 15 egunen bueltan, Espainiako gobernuak berak datozen urteetarako nolabaiteko egitaraua aurkeztuko omen du, eta hasiak dira dagoeneko esaten agian defizitaren inguruan eta gauzak aldatuko ote dituen, Joseba? Bai, ostiralean 8 da, eta 3 urterako Bruselari esan behar zaio gutxi gorera Espainiak nondik jo nahi duen. Adrianek dion bezala, Espainiako gobernua pixkat soka tenkatzen ari da nolabait ere, austeritateaz gain, Europak beste malgutasun bat azaldezan Espainiarekiko, baina egia da beste alde batetik hartu dituen hainbat neurri, esate baterako errentaren gaineko zergaren erabakia, behin-behineko gisa saldu zuen, eta garbi dago behin betiko neurria izan beharko duela, esate baterako, ez? Fiskalitatean, elkarteen gaineko zergaren gainean ere, kenkariei dagokienez eta seguru asko moldaketak egin beharko ditu aurrera begira, eta hor badaude nolabait aldaketa txikiak, behintzat fiskalitatean iragarri beharko dituenak, eta garbi dago ez dela une labur bateko esfortzua, Adrianek zion bezala, baizik eta aurrera begira, estatuak bere diru sarrerak eta diru gastuak berregokitu behar dituela, eramangarria izango den maila batean, eta badakigu epe laburrean gainera, hazkundeak kontra egingo diola. Beraz, egia izanik ere Europan dagoela seguru asko arazoaren muinetako bat, Espainiak oraindik ez dut uste bere etxeko lan guztiak bukatutzat jo ditzakenik. Europa aipatzen ari garenez, Europan ari gara ikusten, Europa banatzen ari dela nahi balen baduzu iparra eta hegoaren artean, banatzen ari dela, era honetako Espainiak dituen moduko arazoak edo handiagoak edo tankerakoak dituzten herrialde eta beste batzuen artean, honek ze ondorio ekarriko ditu, ze ondorio ekartzen ari da, Adrian? Nik uste dut, ondorio printzipioz kaltegarriak direla, batez be, egoera aztertzeko eta hemendik aurrera egin beharrekoa nolabait ondo negoziatzeko eta denon artean erabakitzeko. Batez be, nik uste dut, realitatea desitxuratzen dalako. Alde batetik gorozu, iparraldean egiten diren nolabait erabakiak edo balorazioak hegoaldeko herrialdei buruz, azkenian krisialdiaren jatorria, hainbeste jenderen, alperkeria, eraginkortasun ezean eta egongo balitz moduan, eta orain alderantziz, gure inguruan, Espainian, Italian, eta sortzen ari diren joera horiek nolabait iparraldeko herrialdei leporatuz, austeritate estrategia guztiak, eta nolabaiteko itzikeria, eta nik uste dut hori bebai desproportzionatu da dela, eta ez dela hor, balorazio horietan ez dela kontutan hartzen, beretan hegoaldeko herrialdetan jarraitu den estrategia eta estrategia horien ondorioak zeintzuk izan diren. Eta nolabait, eta herrialde, Europa osoan dauden kontraesanak, nolabait gorozu industria aurreratua alde batetik eta finantz munduaren artean, eta azken finean benetako kontradizioak nun dauden ahaztuten badugu, arrisko handian gagoz gero hartu behar diren erabakiak okerrak izateko. Euskal Herrian nunca kokatu liteke banaketa honetan? Estrukturalki herrialde edo erregio gura duzu, edo eskualde aurreratua izango litzaki argita garbi, estrukturalki. Beste goza da politikoki eta baldintza instituzionalak eta argita garbi inguru edo herrialde periferikoen artean kokatzen dela. Nire gauza batek deitzen dit atentzioa eta da, ikusten nola Europan badirudien ez dagoela beste errezeta desberdinik austeridade estrategiaz kanpo. Egia da duela urtebete terdi edo Europak aprobatu zuela, uste dut kajoian dagoen dokumentu bat politika antiziklikoekin eta inbertsioekin, eta ezak izan milioi euro jarriko zituela zirkulazioan, eta gainera Europako inbertsioetako bankuak kudeatuko zituela, baina horretaz gero ondoren ez dugu ezer jakin. Eta nola obsesionatuta dauden austeridadearekin, eta bitartean, era berean ikusten dugu nola estatu batuetan, amildegi fiskalaren kontuan egundoko defizita daukatela, baina beraien langabezia 7%-an dagoen, beraien dolarra moneta oraindik ere izaten jarraitzen duela indartsua eta eredu global bat, eta nola izan daiteke guk hemen ez ikustea halako zeozer ere behar dugula. Gastatu eta inbertitu egin beharko dugula
neurri batean, segurazki austeridade beharrezkoa edo ezinbesteko izango da zenbait esparrutan, baina modu komplementario batean ere dirua gastatzen egon beharko litzateke botere publikoak, ez? Estatu Batuetan egiten ari diren bezala, ez? Nik ez dut horren argi ikusten, esangurat, estrategia diferenteak jarraitu dira, ez horren diferenteak. Azkenian, Europan austeritate politika jarraitu da, gura oso aurrekontu publikoetan, baina moneta politikan ez. Moneta politika Banko Zentralaren estrategia edatzailea izan da. Ez Estatu Batuen Reserva Federalen bezala, baina bai izan da estrategia edatzaile bat. Eta hori kontraesan bat izan leike, baina hori gertatu da. Eta antzeko zehozer alderantziz gertatzen ari da Estatu Batuetan aurrekontuetan, justo egiten ari diren murrizkitekin. Hala ere, konparatzen baditugu estrategia eratzaileak eta austeridade estrategia eratzaileak beti dira onak epe motxera. Euren helburua da, nolabait rekursoa jartzea merkatuan eta horren eragina igertzen da segituan merkatuan. Austeritate estrategien helburua justo kontrakoak dire. Epe motxera nolabait jaitxiera bat igertzen da, helburua da epertainera gauzako betzea. Orduan ez da horren erraza ondorioak ateratzea, estrategia batetik edo bestetik epe motxera gertatzen danarekin. Bestaletik, nik uste dut estrategia eratzaileak baloratzeko orduan kontutan hartu behar da edapen hori zeren arabera egiten da. Politikoki oso diferentea da. Edatzea da rekursoak, baliabideak merkatuan jartzea. Ze sektoreetan eta... Baina ez da gauza bera inbertitzea diruaren makinari ematea errelegia. Sektore produktiboan inbertitzea edo diruaren makinari jotzea, baina diru hori nora doia. Gauza badaz, sektore produktibara jotea... Zeo zer, suposatzen da, honezkero zeo zer ikasi degula, ez? Zeintu diran ikutu behar ez diren sektoreak eta horrelako gauza? 5 urte pasatu dira eta Estatu Batuetako Reserva Federalak eta Europako Banko Zentralak jarraitzen dabe gauza bardina egiten. Hau da, sortzen dan diru iaia guztia sektore finanzieroen eskutan utziz. Orduan, kontu handiz jokatu behar da nik uste dut termino horiekin jakiteko, zeklau, jende asko hitz egiten ari da, ez bakarrik, alderdi batzu dira, eske jarrera progresista da, estrategia datzaileen arabera jokatzea, baina beste batzuk sektore finanziero ez dakit progresista den ala ez, baina guretzat oso ona, jarraitu, estrategia horrekin. Azkenian, ikarakarriko etekinak sortzen dira holan sektore finanzieroen entzat. Orduan, hitz horien atzetik zer dagoen, guk behin eta horriz proposatu dugu, adibidez, Europa mailan, estrategia eratzaileak jun behar direla ez Europako Banko Zentraletik, Europako Banko Zentrala igual kopurua kontrolatu behar dauela, baina fondoie jun beharko liratekela Europako inbertsio bankuen bitartez, ziurtatzeko inbertsio produktiboetara doiala, baina hor interes politiko ikaragarriak dago ziurtatzeko hori ez dela gertatzen. Baina nik uste dut Denis esan duena hala dala, ez? Europari falta zaio nolabait gobernu federal bat edo gastua bideratuko duen erakunde bat Europa osoa kontutan hartuko duena eta ez Alemaniako egutegi elektorala edo ez dakin ongo egutegi elektorala, ez? Eta hori ahultasun struktural bat da gaur egun. Kontatu jazu Urrearena. Azken 33 urtetako berakadarik nabarmenena izan du, azkeneko 2 egunetan? Bai, 2 egunetan bere balioren 110 jaitsi du. Eta lehengoan kargu hartu zen igunez, ez genuelako iragarpen banetan asmatu. Hortan esan beharko dugu, guk abisatu genuela, urrea beste lehen gai bat bezala dela, eta galdu dezakela balioa irabazi bezala, ez azkenean, espekulazio baten bueltan da bilelako. Ez dakit, itxura denez, osaten dute, Txinak pixkat olako geldotze bat izan duela, lehen gaien prezioagoa jaitsi egin direla, eta baina azkenean hor kontua da saldu eta erosi etengabeko hortan, kasino ekonomia eta finantza ekonomia deitzen zaion kontestu horretan gertalitekena. Egia da, lehen ere esan genuen, dolarrak edo euroak egiteko makina egon badago, baina urrea egiteko makinarik ez, eta horrek beti emango dio berme bat. Orduan, gaur biharretan etzitan komunioko medaila ez da saldu behar? Aldela ez da gero ere.